Lehendakaria, mahaiburua, legebiltzarkideok, egun on guztioi. Gaur legegintzaldi honen hasiera-hasieratik euskal gizartearen aurren hartu genuen konpromisoa betetzera gatoz, hizkuntza politika burugabea aurrera eraman ahal izateko eta zehazki hizkuntza eskakizunen sistemari segurtasun juridiko emateko, euskal herritarron eskubideak erdigunean jarri eta administrazioaren euskalduntzean jauzi bat ematen laguntzeko ekimen legegia eztabaidatzeko. Urriaren 13ko osoko bilkuran egin nuen hitzartzean hartu genuen konpromisoa eta gaur hemen gaude. Epaitegiek ebatzi diguten eskumena berriro ere legebiltzarrera ekartzeko hizkuntza politika egitea guri dagokigulako, politika egitea guri dagokigulako eta ez epaiei. Maiz aipatu dugu segurtasun juridikoa tresna berriak eta berdinetik berdinerako estatusa behar dugula hizkuntza politikan ere, aterbe juridiko berriak behar ditugula, 21. mendeko hizkuntza politikak eta jakintza soziolinguistiko berriak ematen dizkigun irakaspenak praktikan jartzeko. Baina epe motzean eta urgentziaz, egungo hizkuntza eskakizunen sistemari segurtasun juridikoa eman eta blindatzeko beharrezkoak diren lege erreformak egitea premiazkoa da. Gure proposamena ezaguna da, baina lehendabizi haien aurrekarien inguruan jardun nahiko nuke momentu batez. 2024ko martxoan, erosaldi judizialak etenik ez zuela ikusirik eta erabat ahulduta zegoen hizkuntza eskakizunen sistemari segurtasun juridiko emateko, Telesfor Monzon Herrigintza Laborategiak, Euskalgintzaren Kontseiluak eta hainbat juristek txosten tekniko bat aurkeztu zuten. Txosten horrek hizkuntza normalkuntzarako teknikarien, gure erakundetako idazkarien, aldundietako eta jaularitzako hainbat legelarien eta euskal gehiengo sindikalaren babesa jaso zuen. Gure legebiltzarkide taldeak egin duena izan da, txosten horretan markatzen zen estrategia juridiko aztertu, lege ekimenaren lehen zirriborroa erredaktatu, eragile desberdinekin hainbat kontraste mintegi gauzatu, ekarpen berriak txertatu eta legebiltzarreko legelariekin forma kontuak kontrastatu, azken prozesu legegilea berme guztiekin aurkeztu ahal izateko. Eragile horien artean izan dira Euskal Herriko sindikatu nagusiak, ELA eta LAB, euskara teknikariak, idazkariak, jurista katedradunak eta Kataluniako gobernuko kideak, eta bioakien nire eskerrona bide batez, legebiltzarraren kanpoan gure ekimen legegilea babestera etorri diren administrazio publikoko langile guztiei eta zehazki EAEko administrazio publikoan aski gehiengo zabala duten ELA eta LAB sindikatuei. Gure proposamena aletzen hasi aurretik testuinguraren irakurketa bat ere egin nahi nuke. Maiz aipatu dugu euskararen biziberritze prozesuak indar berritze aro bat berri bat behar duela. Soziolinguistikaren azken ikerketek eta demolinguistikaren azken proiekzioek diote orain arte aurrera eraman ditugun politika publikoekin ez dela nahikoa eta eskala handiko eraldaketa prozesu handi bat eraiki behar dugula elkarrekin. Politika publiko eraldatzaile, egitura berri eta hori guztia ahalbidetuko duen arkitektura juridiko berri batekin. Eta indar berritze aro berri honetan bere biziko papera betetzen du administrazioak. Orain arte bete duena baino gehiago. Administrazioaren trakzio ahalmenagatik eta gizartearen ehundura desberdinetan eragiteko duen gaitasunagatik. Eta bestetik euskarak nagusitasunezko eremuak behar dituelako hizkuntza guztiek normal bizitzeko behar dituzten funtzio guztiak gara ditzaten. Eraldaketa digital bete-betean, teknologiak gure bizitzaren esparru oro baldintzatzen duen gizarte honetan, esparru komunitarioetan eta botere formal eta materiala dugun eremuetan jokatzen dugu lehen baino askoz gehiago gure hizkuntzaren geroa. Hainbat esparrutan egin diren ikerketetan korrelazioa handia aurkitu da administrazioan dagoen hizkuntza gaitasunaren eta udalerri horretan dagoen erabileraren artean. Jakina denez, euskal hiztunek eta euskaraz ongi moldatzen diren asko ere bai, aukera duten guztietan euskaraz egiten dute. Gure harreman sareek eskaintzen dizkieten aukeren eskalan maximotik gertu dago euskararen erabilera. Beraz, euskararekin ez dago eskari problema bat. Eskaintza problema bat dago. Administrazioaren esparruak duen garrantziaren konstatazioari gehitu behar zaio bigarren alorra bizi dugun oldarraldi eta ofentsiba politiko, judizial eta mediatikoa.
Erasoaldi askotarikoa, dimentsio anitzekoa eta Euskal Herri osoan eta estatu osoan ere ematen ari dena. Erasoaldi erregresibo eta atzerakoia feminismoarekin, sexu askapeneko mugimenduarekin, migranteekin eta baita hizkuntza eskubidekin ere. Bulkada, berdinzale oro baztertzeko aktivista sutsuak daude edabideetan, alderdi politiko jakinetan eta epaitegietan ere. Katalunian, Galizian, Balearretan eta Valentzian ere ematen ari da. Eta lehen, Otxandio jaunak aipatu ditu Salvadoria Generalitateko presidentearen eta UGT-ko idazkari nagusiaren Pepe Alvarezen hitzak. Hau, konstante historiko bada, guretzat ez da berria, oldarraldia espaldi dagoelako txertatua Euskal Herrian. Nafarroako eremu zabalean oraindik euskara ez da ofiziala, eta Ipar Euskal Herri osoan ere ez. Euskararen herri osoan, euskarak ez du estatus ofizialik. Eta estatus ofiziala duen eremuetan, euskara berezko hizkuntza eta hizkuntza ofiziala den arren, ez da ohiko hizkuntza arrunta administrazioan. Ofiziala gara de jure, baina de facto euskara ez da ofiziala eta hau anomalia instituzional eta legal handi bada. Arartekoak orain gutxi berretsi duen bezala. Iñigo Urrutia juristak euskararen aurkako 100 sententzia zenbatu ditu azken 2 urteotan eta azken 9 hilabeteetan 50. Gehienak hizkuntza eskakizunen sistemari lotuak, baina ez guztiak, udalegearen aurkako epaia da horren adibidea, baina kontratazio publikoan euskara eskatzagatik edo ordenantzetan euskarari lehentasuna emateagatiko epaiak ere badaude. Euskararen desofizializazio baten aurrean gaude praktikan. Eta ez dira sententzia eta errekurtso gutxi batzuk, hori ez da egia. Orokorra da, multidimensionala da eta askotarikoa da. Erregresioa eta jurisprudentzia aldaketa nabarmena egon da. Eaeko araudi juridikoei muzin eginez. Une honetan, epaile batek uste badu lan eskaintza publiko batean euskarazko hizkuntza eskakizunak gehiagizkoak direla, akabo. Ez dago ez ere egiterik. Berdin dio gure hizkuntza plangintza araudi juridikoarekin bat baldin badator. Emaitza ez bazaile gustatzen aski errekurtso bat dena hankaz gora jartzeko. Bizkaiko Foru Aldundian kasu esaterako lege betekizun guztiak bete ditu zorrotz bere azken administrarien lan eskaintza publikoan. Baina emaitza ez zaio epaileari gustatu eta ondorioz gehiegizkoa desproportzionatua eta diskriminatzailea da. Kito. Eta azkenik, gaztelaniaren eta euskararen arteko estatus desberdintasun eta simetria egiturazkoaz ere hitz egin behar dugu. Hemen, konstituzioaren arabera guztiok dugu gaztelania jakiteko bete beharra, baina euskara jakiteko soilik eskubidea. Gaztelania jakiteko bete beharra, baina euskara jakiteko eskubidea. Eta hemen dago desberdintasun guztien muina. Euskarak ofiziala izan arren ez du gaztelaniak duen estatusa. Izan zen, garai bat, 80. hamarkadan, 80. hamarkadan hasieran, non bazauden aukerak, konstituzioaren hainbat artikuluren beste interpretazio bat egiteko, eta egiten ziren. Baina joko zelaia, izten joan da sistema ito arte. Beraz, gure ustez, 3 ondorio nagusi atera behar ditugu. Bat, segurtasun juridikorik gabe gaude eta orain arteko arkitektura ezbaian dago. 2, gaztelania eta euskararen arteko desberdintasun juridikoa areagotzeko eta puntalatzeko estrategia baten erdian gaude, desofizializazioa. Eta hau guztia euskararen indar berritze aro berri bat iriki behar dugunean. Beraz, diagnostiko gordin honek eskatzen du erremedio eta irtenbide sendoak. Gure ustez paradigma aldaketa bat. Orain arte indarrean zegoen orubea berrosatu eta berri bat eraikitzen hasteko. Eta gure estrategia juridikoan 3 ardatz izan ditugu buruan. Segurtasun gehiago, berdintasun gehiago eta eskubide gehiago. Segurtasuna geure erakundek hizkuntza politika berme guztiekin egin ahal izateko. Berdintasuna gaztelania eta euskararen desberdintasun estrukturala orekatzen joateko eta eskubide gehiago administrazioarekin nahi den hizkuntzan zamari gabe egin ahal izateko eta euskara ikasteko aukerak oztopori gabe areagotzeko. Bideragarritasun eta segurtasun juridikoaren ikuspegitik garbi dago oinarri juridiko sendoak izan behar zituela
gure ekimenak eta horretan saiatu gara. Oinarrizko printzipio bezala, lanpostu publikoen sarbiderako bi hizkuntza ofizialak jakitea ezarri dugu. Administrazio bat eta bi hizkuntza berdintasunean. Gure proposamenak Katalunia eta Galiziako ordenamentu juridikoetan dagoeneko jasota dagoena hartzen du oinarritzat. 40 urteko abala duena. Konstituzio Auzitegiko eta Europako Batasuneko sententzia ugariren babesa duena. Ez dugu ezer asmatu. Katalunia eta Galizian badago eta alde batzuekin Valentzian eta Balearretan ere. Eta ez dute inongo oztoporik topatu. Beraz, bideragarria eta egingarria da. Eta bestalde, geure administrazioei berme bat emana izan diagu. Ez dugu bere gain uzten zama guztia. Aterbe juridiko seguru bat eskaintzen diegu, beren jarduna aurrera eramateko eta epaien interpretazioetatik babesteko. Bestetik, euskararen berdintasunezko estatusean aurrera pauso batzuk ere emana izan ditugu, eta euskararen bete beharretan urrats orekatzaile batzuk daude gure proposamenean. Administraziorako sarbidean bi hizkuntzak jakitea bete behar bihurtzen dugun heinean. Eta horrek gainera, euskararen balio instrumental eta sozialean sekulako eragina dauka. Pertsona batek ikusten badu, herritar batek ikusten badu bere administrazioan euskara jakitea ezinbestekoa dela, euskara ez da gehigarri bat, eta euskararen balio instrumental eta soziala handitzen da. Eta hau guztia noski, Otxandio jaunak esan duen bezala, malgutasunez, empatiaz eta testuinguru soziolinguistikora egokitutako elementuekin. Jakitun gara testuinguru soziolinguistiko eta instituzional desberdinak ditugula eta egokitzea eskatzen du. Beti izan ohi dugu, printzipietan sendoak izan behar dugula, baina kudeaketan malguak. Ezagutzen ditugu gure herriak, badakigu testuinguru soziolinguistiko instituzional eta pertsonal desberdinak ditugula. Eta egokitzapenak egiteko dispositiboak daude legean. Horregatik ezarri dugu geroratze indizearen formula bat. Hau da, herri batean edo administrazio batean dagoen egoeraren arabera egokitzeko. Hau da, Trapagaranen 10 lanpostu ateratzen badira eta Trapagaranen euskara ez dakien edo ulertzen ez duen kopurua, adibide bat, 40 bada, aukera emateko administrazioari 10 lanpostuetatik 4 hizkuntza eskakizunik gabe ateratzeko eta meritu bezala ateratzeko. Eta 4 pertsona horiek ezinbestean bete behar duten hizkuntza eskakizuna lortzeko administrazioari liberazioa eta trebakuntza plan personalizatua eskaintzeko bete beharra ezarri dugu legean. Eta hau garrantzitsua da. Ezinbestekoa den hizkuntza eskakizun hori betetzeko trebakuntza plan pertsonalizatua eta liberazioa eskaintzeko bete beharra ezartzen diogu administrazioari. Hau da, eskubide gehiago guztiontzat. Euskara ikasteko aukerak administrazioan oraindik mugatuak daude hainbat eremutan, hori badakigu, eta hor ere ahalegin berezi bat egin behar dugu legean euskara ikastea eskubidea izan dadin eta gaitasunak hobetzeko aukerak edozeinek izan ditzan, bere lanpostuaren ezaugarriren bat edo beste bat izan. Laburtzeko, bat, 11/2022 Euskal Enplegu Publikoaren lege aldatzeko gure ekimenean 70, 70, 79, 187 eta 188 artikuluak sakon aldatu ditugu. 2. Euskara eta gaztelania hizkuntza ofizialak direla aitortuta euskara berezko hizkuntza lan eta zerbitzu hizkuntza ere izango dela zehaztu dugu. 3. Orain arte soilik gaztelania eskatzen zen lanpostu guztietan, 100%, orain euskara eta gaztelania berdintasunean eskatuko dira. 4. Egokitzapen eta moldagarritasuna ezartzeko geroratze indize bat ezartzen dugu, baina ez dugu formula zehatza jarri, negoziaketarako aukera eman dezakelakoan. Eta 5, esan dudan bezala, trebakuntzaren ikuspegitik legeak ez zuen aurreikusten neurri orokorrik eta guk bete beharra esartzen diogu administrazioari trebakuntza plan personalizatuak eta liberazioak ezartzeko.
Nuestras instituciones necesitan garantías jurídicas para diseñar su propia política lingüística y de personal, para que no estén continuamente con la espada de Damocles cada vez que acometen una convocatoria de empleo público. Nosotras, desde el Legislativo, tenemos la obligación y la potestad de desarrollar toda nuestra capacidad legislativa para defender nuestras instituciones y los derechos de toda la ciudadanía. Que después de más de 40 años, cuando todavía todos los días y sistemáticamente se vulneran los derechos lingüísticos y los derechos humanos de muchos ciudadanas y ciudadanos, a estas alturas, que tengamos que estar justificando que el euskera deba ser un requisito o no en el acceso al empleo público, nos da la medida de la ofensiva regresiva que estamos inmersos. El euskara es nuestro derecho más privativo, nuestra lengua propia y oficial, nuestra lengua nacional, la lengua de todas y todos, la columna vertebral de nuestra nación, y no vamos a permitir pasos atrás. Es hora de tomar la iniciativa y reconstruir una nueva arquitectura jurídica para que el euskara sea una lengua efectiva en la Administración y, por ende, en la sociedad. El desarrollo y la revitalización de las lenguas necesitan de afectos, de muchos afectos, pero sobre todo de efectos. Si la lengua es efectiva, será afectiva. Los derechos de la ciudadanía implican obligaciones a la Administración. El euskara no es un requisito más, es el elemento nuclear de nuestras instituciones y de nuestro autogobierno, y es la ciudadanía quien tiene derechos lingüísticos. Es decir, que el foco está en la ciudadanía y no en las personas que trabajan o quieren trabajar en la Administración, que son y deben ser su voz, y por lo tanto, como voz de la Administración, se les puede y se les debe exigir de forma generalizada el conocimiento de las dos lenguas oficiales. La oficialidad de las lenguas no es un capricho, no es algo simbólico. El conocimiento de la lengua propia es un requisito legítimo dentro del principio constitucional de mérito y capacidad en el acceso al empleo público. Es, por tanto, jurídicamente viable exigirlo como condición general de acceso. Los modelos catalán y gallego han consolidado la capacitación lingüística generalizada del personal público y sin conflictividad judicial. Y este precedente demuestra la viabilidad práctica y jurídica de nuestra propuesta. Creo que presentamos una propuesta jurídicamente solvente y robusta, porque establece un principio general para las administraciones, les dota de seguridad y además está consolidado en el ordenamiento jurídico de Cataluña y Galicia. Pero es una propuesta asertiva y empática, porque reconoce los diferentes contextos sociolingüísticos de nuestro país y ofrece dispositivos para desarrollar este principio general de exigir las dos lenguas de manera progresiva y gradual. Y es una propuesta garantista, porque ofrece garantías para que ningún empleado público se quede sin posibilidades de aprender euskara y garantiza de manera más eficaz el respeto a todos los derechos lingüísticos. Amaitzen joateko, egia esan. Geure proposamena babesteko eta amaitzen joteko hainbat argudio nahiko nituzke. Bat, badago imperatibo etiko eta politiko bat. Hizkuntzen eta herritar guztien arteko berdintasuna ari garela bultzatzen, administrazio bat eta bi hizkuntza berdintasunean. Eta imperatibo politiko nagusi bat, gure berezko hizkuntzaz ari garela, gure hizkuntza nazionalaz, gure berezko hizkuntza eta hizkuntza nazionalak printzipio bezala administraziorako sarbidean ezinbestekoa izan behar duela, uste dut ez dugula gehiago esplikatu beharrik edo asko esplikatu beharrik. Eta bi, oinarri eta enkaje juridiko sendoa dauka. Eta lehen azaldugun bezala, Katalunian, Galizian eta Konstituzio Auzitegiaren eta Europako Batasunaren ebazpenak daude horren oinarri. 3, babes sozial handia dauka, 7. inkesta soziolinguistikoak esaten du 4 herritarretik 3 administrazioan bete behar izatearekin ados dagoela. Euskara bete behar izatearekin ados dagoela. 4, ezagutzaren gorakada eta D ereduaren nagusitasuna. Azken inkesta soziolinguistikoaren datuak aztertzen baditugu, 54 urtetik berakoen ezagutza
eta ulermen maila, euskaren ezagutza eta ulermen maila 2021 batean 180koa zen. Eta areagotzen joango da, D-ereduaren ezarpena ia erabatekoa delako. Kontuan hartu gainera, funtzio publikoan 55 urtetik gorakoek hizkuntza eskakizunak betetzetik salbuetsita daudela. Nahiko argudio daude batzuek salatzen duten diskriminazioaren arrazoia ezeztatzeko. 5. Progresibotasunaren ideia. Euskararen normalizazioan egon den ideia nagusi bat izan da prozesu progresiboa zela eta urratsak eman bartzirela gradualki. Beraz, ezagutzan normalizazio prozesuan eta hizkuntza eskubideetan aurrera egin badugu modu progresiboan, era berean, modu progresiboan, administrazioak bete behar gehiago hartu beharko ditu bere gain. 1982ko Euskararen legean ezartzen ez ziren bete beharrak ezarri beharko ditugu gaur egun, testuinguru soziolinguistiko aldatuelako. Eta 82ko gizartea ez da gaur egungoa, ez sentiberatasun linguistikoari dagokionez, ez hizkuntzaren ezagutzari dagokionez, ez gaitasunari dagokionez. 6. Administrazioaren efizientzia eta gertutasuna. Administrazioaren efizientzia eta gertutasun ikuspegitik, administrazioa eraginkorragoa lortzeko baldintza ezinbestekoa da bi hizkuntzak jakitea. Herritarren eskubideak zentroan jartzeko eta beren eskubidei eraginkortasunez eta zamari gabe erantzuteko. Eta azkenik, euskal gizarteak urrats sendoak eta ausartak emateko eskatzen digulako. Ostiralean aurkeztu zuen Euskalgintzaren Kontseiluak batuz aldatu prozesuaren emaitza. Eta hizkuntza politiketan jauzia egiteko proposamena aurkeztu zuten 113 eragilek baino gehiagok. Gure bete beharra bada eraiki nahi den indarraldi berri horri legebiltzarrean ere auspoa ematea. Beraz, gure ustetan, gure proposamenak segurtasun juridiko handitzen du, administrazio eraginkorrago baten bidean urratsak ematen ditu, eskubide gehiago aitortzen ditu eta hizkuntza politikan jauzi bat emateko aukerak sortzen ditu. Segurtasun gehiago, berdintasun gehiago, eskubide gehiago, malgutasunez eta progresibotasunez. Gure hizkuntza nazionalari bere lekua emanez, gure erakundeak babestuz eta euskal herritar guztion eskubide guztiak errespetatuz. Gure lege proposamena, hizkuntza politika berriak behar duen lehen palanka eta mugarria dela uste dugu. Mila esker. Eskerrik asko Astiria jauna. Aurkako txandan, zene parte hartu nahi du? Aurka, ez? 3. Bale, 3.